Bale, orduan, bueltatzen naiz hori, pixka dela eleaniztasunaren ideia horretara, eta hori izaten genuen, bueno, nahi dugu hizkuntza baino gehiago ondo ikastea. Kontutan hartzen dugu, eskolak ze muga dituen, orduan, zer egin dezakegu pixkat eskolari laguntzeko eta eskolaren norabide berean aritzeko. Vale? Eta hemen aipatu nahi nizkitzuen 3 puntu. Nik uste 3 gai direla, sinplea dira gaina, nik uste zaintzen dituzuela, eta egiten dituzuela, baina batzuetan gogoraraztea edo buruan izatea, konturatzea hori izatea, bai, egiten duguna ondo dago, nik uste merezi duela, edo beste batzuetan igual ideiaren bat ere, bat topatuko duzu hemendikan. Orduan, 3 ideia dira, bada gertukoa zaintzetik abiatzea, bestea da euskara aberatsa eskaintzea, eta bestea da beste hizkuntzekiko interesa erakustea. Gertukoa zaintzetik abiatzea, hau da, beti izaten da 3 hizkuntza dakizkienak errazago ikasten duela 2. hizkuntza bat, 2. hizkuntza dakizkienak 5. hizkuntza bat, hizkuntzak elkar elikatzen dutelako, elkar laguntzen diote bata besteari, daude logikak, strukturak errepikatzen direnak, orduan, beti izaten da, eleaniztasunari begira, hizkuntza ikasten joateak erraztasun hori ematen duela, laguntzen duela. Ikuspegi horretatik bertatik, zenbat eta oinarri hobea izan lehenengo hizkuntzan, asko zobe. Hau da, zenbat eta oinarri hobea izan etxeko hizkuntzan, ama hizkuntzan, asko zobe. Lehenengo hizkuntza horrek lagunduko die beste hizkuntzetan oinarri hon bat lortzen. Eta horrekin batera, eta oso lotuta dagoena da, basiatu beharko dugu, guraso euskalduna baldin bagara, edo bietakoa behintzat euskalduna baldin bagara, euskara aberatsa eskaintzen. Gure seme-alabei, ahalik eta euskara aberatsena eskaintzen. Abestiak, esaldi, esaera zaharrak, euskalkia baldin badugu, zaindu euskalkia, saiatu euskalkia eskaintzen, hori da hizkuntzaren beste erregistro bat, eta euskalkian aritzeko gai izatea, eta euskara batuan aritzeko gai izatea, behintzat oso nahi izango da, hori, pixkat jarrera hori proposatzen dizuegu. Hemen batzuetan gertatzen dena da, behar bada ez dakitzuen kasua da edo ez da, baina gaur egon, euskera dakien jende edo hainbat gurasoen ardura edo kezka izaten da, norberaren euskera maila ez baldin bada oso ona, seme-alabekin erabili beharko genuken, edo ez genuken erabili beharko, ez? Hau da, behar bada gure hizkuntza kalidadea edo maila ez baldin bada oso ona, igual kalte egiten ari ote garen gure seme-alabei. Guk hemen oso garbi, ez da, batetikan, euskara aberatsa baldin badugu gure, txikitatik jasotakoa euskalkian aritzeko gai baldin bagara zaindu eta eskaini, gure euskara gaitasuna mugatua baldin badagoa da, akats batzuk eta egiten baldin baditugu, ez kezkatu. Alduzuen euskara guztia erabili, baina eroso sentitzen zareten neurrian eta komunikazioa oztopatzen ez duen neurrian. Ez da horren garrantzitsua erabiltzen dugun euskara guztia zuzena izateak. Akatsak egin ditzakegu, baina guk akatsak egiteak ez du esan nahi gure seme-alabek akats horiek errepikatuko dituztenik. Zer gertatzen da? Izan dela momentuan, gure akatsak errepikatu beharrean, azten dira gu zuzentzen. Eta ez horrela esan, edo ez bestela esan, edo zuzendu egiten gaituzte. Horrek esan nahi du, bidea ondo da makigula. Eta horrekin batera, 3. puntua edo, izango litzake beste hizkuntzekiko interesa erakustea. Gu nahi dugu gure seme-alabak eleaniztunak izatea. Nahi dugu euskara ondo jakitea, aberastasuna izatea, eta oso maila ona izatea, baina gaztelaniaz ere bai, eta ingelesez ere bai, orduan, egin diezaiogun jarraipena, hizkuntza horiek bere ganatzeko prozesu horri ere. Besteak beste, adibidez, gaztelaniaren kasuan, ez daukago zalantza handirik, gaztelania ondo ikasiko dute, seguru, gizarteko hizkuntza indartsuena da, komunikabideetatik jasoko dute, kalean entzungo dute, erabiliko dute, baina hala ere, irakasleekin harremanean eta galdetu diezagun, gaztelaniaren ikaste prozesu ondo doan, maila egokia lortzen ari ote diren, laguntza behar ote duten, hori galdetzea eta jarraipen hori egitea oso ondo dago, eta ingelesarekin ere bai. Jakin dezagun, maila ona dutenez, eta ingelesaren kasuan behar bada, ondo dago baita ere, liburutegira joan eta batzuetan libururen bat euskara ingelesez hartzea, edo marrazki dizun batzuk ingelesez hartzea, pixkat eskolaz kanpo ere ingelesan entzuteko eta erabiltzeko aukera izatea, baina bereziki transmititu behar dioguna da, nahi dugula hizkuntza horiek ondo ikastea, oso positiboa iruditzen zaigula hizkuntza horiek ondo ikastea, eta lagundu nahi diogula prozesu horretan, eta pixkat laguntza hori eskaini. Testuinguru oso euskaldunetan, ikusten, beldurra, batzuetan izaten da gure seme-alabek gaztelania ondo ikasiko ote duten. Testuinguru mistoetan edo nahiko erdaldunetan
ez dugu zalantzarik, ze uste dugu errez eta azkar ikasiko dutela eta txikitatik, testuinguru euskaldunetan, eguneroko harremanetan, gaztelania erabiltzeko txikia direnean, aukera gutxi baldin badituzte, batzuetan beldurra ematen digu, ea ondo ikasiko duten. Ez izan zalantzarik, ondo ikasiko dutela, baina benetan ze etengabe jasoko dute hizkuntza hori bide batetik edo bestetik. Orduan, bueno, patxada sartu, eman bere denbora, interesa erakutsi bai, ikus dezatela, ondo ikastea nahi dugula, eta irakasleekin komunikazioa. Irakasleekin hitz egin, irakasleekin kontsultatu, eta momenturen batean, irakasleek esaten badigute gaztelaniarekin, mugak edo arazoa dituztela, matematikekin bezala, edo beste edozein arlorekin bezala, laguntza eman beharko diegu, baina laguntza ez da gu beraiekin gaztelaniaz egiten hastea. Laguntza da gaztelania hizkuntza bera garatzeko tresnak eskaintzea, eta kaso, imaginatzen dut, kaso batean, matematiketarako klase partikularrak eskaintzen dizkiegun bezala, behar bada hori bilatu beharko dugu, edo behar bada gaztelaniaz gehiago irakurri beharko dute, baino izan da, zerbait logikoa, ze gure harremanean gaztelaniari leku egiten hasten baldin bagara, arnas gune hori hausten hasten gara, eta oso kaltegarria izan daiteke epe ertain bat. Saiatu gaitezen, euskara aberatsa eskaintzen, baino hizkuntzarekin harremana ere zaintzea asko interesatzen zaigu. Hau da, gaur egun daukagun arrisku handienetakoa da, gure seme-alabek euskara balio pobreekin eta lotzekoa. Hau da, lortu behar dugu euskara beraientzat izatea, aberatsa, etorkizunekoa, erakargarria, modernoa, holako balioekin lotu behar dute. Honek eragina izango du euskararekin dituzten bizipenetan, jarreretan eta jokabideetan. Izugarrizko eragina izango du. Eta oso garrantzitsua da hori, pixkat euskararekin duten harreman hori zaintzea. Bai testuinguru euskaldunetan, baina bereziki besteetan ere izugarrizko pisua dauka. Askotan gertatzen dena da, haur askok lotzen dutela euskara eskolarekin bakarrik, etxeko hizkuntza gaztelania den kasuan bereziki, edo beste batzuen kasuan hori lotzen dutela eskolarekin eta behar bada etxeko hizkuntzarekin. Baina handik aurrera oso gauza gutxirekin lotzen dutela. Eta hemen beharko genukena da, hori, gure harreman eta bereien ingurune hurbilean ahalik eta euskara gehien eskaini behar diegu. Ez bada gurekin harremanean, baina ez da ingurune hurbilean. Ingurune hurbilean esaten dugunean, ez da etxean euskararen lekua zaintzea. Asko interesaigu etxean euskararen lekua zaintzea eta gaur egun baliabide asko ditugu horretarako. Baliabide ditugu, bai sarean, hainbat bidetatik ditugu baliabideak etxean euskararen lekua zaintzeko, adibidez. Musika euskaraz jartzea, bai etxean eta bai kotxean, ez dakit, asteburuetan, oain neguan eta gaina konfinamendu garai hauetan, larunbat arratsaldean etxean geratu behar balin badugu eta bizkotxo bat egiteko asmo balin badugu, edo eskulan bat egitera balin badugu, jarri musika euskaraz. Hor daukagu, orduan hor dago, bestiak, musika, hor daukagu. Etxean etxerako lanak egiten nahi garenean, edo larun bagoizean familia osoak aprobetxatzen balin badugu etxeko txukunketa egiteko, baina hor ere, eduki dezakegu euskarazko irrati bat, Euskadi irratia, Euskal Herria irratia hor egon daitezke, eta hortxe, eta hor dago euskara hor jarrita. Hizkuntza paisaia, etxean jartzen ditugun egutegiak, marrazkiak, ez dakit zerrekin besteak, hor ere euskarak sekulako lekua izan dezake. Jostailuak, oparitzen dizkiogunean, gabonetan eta gutxienez jakin euskara zer dagoen, eta ikusten balin badugu zerbait erakargarria egon daitekela beraientzat saiatu hori eskaintzen. Horrelako gauza asko egin ditzakegu eta merezi du, pixkat etxean euskararen leku hori zaintzeak horrek emango die pixkat euskararekin harreman hori. Eta gero hortaz aparte da, etxetik kanpo nola eskaini hizkuntzarekin harremana. Hemen kultur ekitaldiak eta aprobetxatu, uste horrez dagoela zalantzarik, eta euskarazko antzerkia balin badaude, goazen euskarazko antzerkietara, goazen zirko balin badator, ez dakit, zinema jartzen balin badute, horlako ekitaldia daudenean, komeni zaigu aprobetxatzea eta horietara joatea. Hor lortzen duguna da, beraiek euskara gauza erakargarriekin lotzea, ondo pasatzea, beste egin batekin euskarazko harremanak izatea. Asko laguntzen diegu hizkuntzarekin harreman hori izaten. Garrantzitsua dela seme-alabei euskarazko opariak egitea, liburuak euskaraz ere oparitzea, musika euskaraz asko jartzea, horrela aldizkariak, ez dakiz zertan, oso garrantzitsua da eta eduki ezatela, baino era berean puntu honetan oso garrantzitsua da gurasook ere euskaraz kontsumitzea.